Komunikabidearen helburu nagusi bezala, beste bi azpi helburukin, alde batetik euskarazko komunikabideak zertan dabiltzan ezagutzea, eta horretarako 8 proiekturen aurkezpenak egingo dugu bi egunetan, eta bestetik hausnarketa egitea. Bigakotan, pilpilan dauzen ardatzak, eztabaidak eta erronkak zeintzuk diren eztabaidatzeko, eta bestetik elkarren artean errealista izan aldan estrategia txiki bat zirriborratzeko asmoz, ezta? Hausnarketa beharrezkoa delako beti bizitzan plano individualean, gizartean, kolektiboan eta sektorean bebai, euskarazko komunikabideen sektorean, eguneroko zurrunbilo horretatik atara eta fokoa apur bat modu globalago batean jarrita aurrean itxu-itxuan begibiztan ditugun gauza hoiez gain geratzen diran ertz guztiak ere kontuan hartzeko eta horrekin nolabait aurrera biderako norabideak hobeki egiten saiatzeko. Azkenean, euskarazko komunikabideentzat ekosistema mediatikoan joko zelaia beste hizkuntzetan dabiltzan komunikabideentzat dagon ekosistema mediatiko berdina da, oinarrian. Hau da, operadore globale inguratuta gagoz, digitalizazioa, konvergentziak eta bar, aldaketa pila bat ekarri ditu eta horrekin bizi gara, negozio ereduan asmatu guran gabiltz, erdaretan dabiltzan komunikabideak bezala, baina egia da euskarazkoentzako bigarren ardatz edo erronka bat ere badagoela. Eta euskara bera da hizkuntza, hau da, hizkuntza gutxiagotu batean jarduteko erabakimen horrek, badakarkigu alde batetik erronka bikoitz bat eta bestalde baita aukera bat, ez dugulako ahaztu behar gaur egun, inoiz baino hiztun eta euskal hartzaile gehiago ditugula. Beraz, heltzen ez garen publiko potentzial handi bat daukagu aurrean eta hor joko zelaiaren bigarren aktore nagusi. Zer egiten dugu, sasar gertatzen da hiztun horiekin, ezta? Badakigu euskaldun zaharren komunitate trinko horretan hartzaile fidel bat daukagula, baina eskolak euskaldundu eta alfabetatu ditun guzti horiengana zergaitik iristen ez gara, eta iristen garen kasuetan zergatik iristen gara, eta zer egin beharko genuke. Hau da, euskaldunentzako komunikabideak egiten gabiltza eta horretan jarraituko dugu, edo euskalduntzeko komunikabideak egingo dugu, eta horrek beste euskal gizarte bat eraikiko du gaur egun ez existitzen ez dana, baina beste hizkuntz kohesio maila batean biziko da. Une honetan, ukaezina da internetaren zentralitatea begiratu behar dugula. Alde batetik, azterketa historikoetan ikuspegi tradizional batekin landu izan da ekosistema mediatikoa, horra aipatu izan ditugu paperezko komunikabideak, irratiak, telebistak eta bestalde batetik internet, lau kutxa estanko balira bezala, ezta? Eta gaur egun jadan ere iritziz ez dauka zentzurik banaketa horrek, eta ia dena digitala denean edo erroa digitala bihurtu denean horren kontzientzia ere hartu beharko genuke. Bestalde kontuan hartu behar dugu baita oso ingurune aldakorra dela komunikazioarena eta kontsumo azkarrari lotutakoa, baina baita era berean arnasa luzeko kazetaritza eskaini eta kontsumitzen duena. Orduan, azkarra da kontsumoa, kontsumo masifikatua, eta mugikorra da kontsumoa, eta pildorizatua da kontsumoa. Horiek bai dira aurrean dauden erronketako batzuk. Eta etorkizunera begira zer kontuan hartu beharko genuke, kontuan hartu behar dugu etorkizuna lantzeko edo etorkizunera joateko estrategia bat behar dugula. Gaur goizeko lehenengo saioan Garazigoiak ere benetan egokia adierazi dau. Estrategia bat behar dugu, baina ez bihar zer egingo dugun erabakitzeko. Estrategia bat behar dugu epe luzera, 5-10 urtera begira, non egon nahi dugun, euskarazko komunikazioak zer leku ekingo dugun jakiteko, eta hor ez dira soilik komunikabideak sartzen da baita kultura, sartzen dira unibertsitateak, sartzen dira bestelako ente eta lanketak, eta estrategia hori lantzeko eskura ditugun baliabideak aprobetxatzea dagokigu gaur bertan hasita. Eta hor sartzen dira audientziak ezagutzea, datuak ezagututa, eta edukien eta kontsumo esperientzien pertsonalizazioa baita ere. Hau da, nolabait humanitate digitala probestea gure ekosistema honetan ahalik eta ondoen aurrera egiteko.
Egitaragoa osatzeko buruan geneukanez helburu bezala hausnarketa bat egitea eta etorkizunerako norabide batzuk edo egin behar batzuk zirriborratu hankak lurrean jarrita horrek zehaztea. Orduan egituratu dugu formatu ezberdinetan. Alde batetik hitzaldi solasaldi batekin abiatu dugu, gero 8 komunikazio proiekturen aurkezpenak edukiko dugu, eta 2 mahai-ingururekin osatuko dugu. Lehenengo gunean, lehenengo mahai-ingurua publiko berriak egingo ditu hizpide. Publiko berriak kontuan hartuta herri honetan euskaldun zaharrak daudela, baina euskaldun berriak baita, eta horiek konsideratuta publiko berri eta orduan horra nola heldu ez heldu zertan ari garen eta bar. Mahai-inguru hori Lander Arratxean moderatuko du eta bertan parte hartuko dute Astikerreko Enara Izagirrek, Karikoiz Goikoetxea kazetariak eta Alea komunikabideko Aritz Martínez de Luna zuzendariak. Eta gero bigarren mahai-inguruan interneten jarri dugu fokoa eta helburua da lantzea eta hausnartzea nola heldu hartzaile gehiagorengana internet bidez. Eta Xabier Landabideak moderatuko dago bigarren mahai hori, bigarren egunean, eta bertan parte hartuko dute alde batetik Codesintas enpresako Josu Azpilagak, bestetik Argiako Asier Lopezek, Ataria tokiko komunikabideko Iban Urdapiletak eta EHUko irakasle eta ikertzaile dan Bea Narbaiza baita. Eta gero amaitzeko, azken puntuan ariketa bat egingo dugu, talde dinamika bat, Tokikomeko komunikazio zuzendarian Jose Rojas egitatuko dauena, eta hausnarketa serioa izango dena arren, ondo pasatzeko tarte bat eukingo dugu tresna digital berri batzuk probatuta eta horrelako frikikeriak ere gurera ekarrita. Ikastaroa Euskal Hedabideen Behategiaren bestelako trebakuntza saio, hausnarketa espazio eta abarretan kokatzen da, eta jarraipena izango du baldin eta euskarazko komunikabideen sektoreak hala behar badu eta hala eskatzen badu. Uste dugu agian ez formatu berdinean, agian ez udan, agian udazkenean, agian datorren ez dakit noiz, baina beste urratxo batzuk egongo dira eta beste gogo eta espazio batzuk ere irekiko ditugu. Eta ziurrenik ikastaroan jasotzen den guztia dokumentu batean ere bilduko dugu eta behategia.eus atarian egongo da kontsultagai oporrak eta bera.